Euskararekin, batzuetan zaila izaten da ikasitakoa gero kalean erabiltzea. Horretarako, hainbat arrazoi daude. Konfiantza falta, lotxa, ingurune erdalduna. Eta denok dakigu erabiltzen ez dena, ahaztu edo galdu egiten dela. Horretaz jabeturik, duela urte batzuk, AEK-ak abian jarri zituen euskaltegitik kanpo euskara praktikatzeko hainbat programa eta ekintza. Euskaltegian bali mazaude eta oinarrizko maila baldin badaukazu, herriko euskaldun batekin jarriko zaitu garremanetan eta berarekin ikasiko duzu edo ikasitako guztia praktikoetan izango duzu. Beharrezkoa dela, ezinbestekoa, hizkuntzaren ikaskuntza. Osa, zuk edo zein hizkuntza ikaste zakezu, baina gero hori erabiltzen ez baduzu, hor geratu egingo da. Nik ikaslei eta berbalagunei eta beti jartzen die eta adibide bat. Asko gustatzen zaidan, zuk sukaldaritza tailer bat egin dezakezu, eta oso madalena goxoak egiten ikasi. Bai, baina gero, zer nahi duzu? Errezeta kajoian izan? Ez, ez da. Berbalagun berriak igurrian, talde berriak sortzen ditu, edo zeurenak ba, berritu, edo indartsua egin, eta orduan hortik aurrera ikasturtea hasten da. Euskaltegian bertan izan zen lehen aurkezpena. Eta, bueno, nik pentsatu nuen, hau da, nik sartu behar dut ona, hau da nire egitasmoa. Azkenean euskaltegian ikasten duzu, baina gero kalean normalean ez da hitz egiten. Orduan, eman nuen izena, eta, bueno, baina sartu baino lehen esan nuen, laugarren mailan nago, Garrantzitsuena da, euskeraz hitz egitea. Argi neukan euskera nahi nuela erabili, baina ez nuen aurkitzen momentua. Eta orduan hori, berbalaguneko asmoa oso polita iruditu zitzaidan. Dirudi atxo izan zela, baina, bueno, ya, oso ondo iru urte. Iru urte berbalagun taldean eta bi urte gorazolagun taldean, bai. Berbalagunen proiektua, aspaldi ezagutu nuen, AEK-ak proiektua beraren inguruan egiten duen propaganda guztiak. Ni banekien nire figura bertan izango zela referentziala eta bueno, apurtzuak aurrera jarraitzeko haiek, baino ni ez oztopo bat baizik eta laguntza bat izatea, osea, ni bestekide bat naiz. Talde horiei eskaintzen zaizkien euskarazko ekitan dien agerpena ere hori bermatu egiten dugu euskararen agendaren bitartez. Euskararen agendaren sortzea etengabekoa da, herriko eragileak eta elkarteak inplikatzen ditugu horretarako, eta kontua da ez dela bakarrik gurea baizik eta herriaren adera, eta hori da pixkat lortu nahi duguna. Batetik daude mintza berba taldeak, hoietan egoten dira euskaldunak eta euskara ikasi nahi dutenak. Talde horiek elkar ezagutzeko eta herrian ekarpen gehiago egitari begira ekintza osagarriak eta antolatzen ditugu. Hor, tailerrak, ikastaroak, txangoak, normalean partaidek eurek erabakitzen dute zer egin duten. Eta hori agenda batera ekartzen da. Gero ekintza batzuetara joan naiz eta joan nintzen, eta gero pentsatu nuen, ekintza batzuetara joaten naiz, entzutera, baina zergatik ez dut egin. Eta gero guk beste lagun batekin prestatu genuen ekintza batzuk, adibidez, filtro tailerra brotxak egiteko. Aurten agian kamiseta tailerra pentsatzeko, margotzeko kamiseta egin dugu, eta bueno, oso ondo, bai, eta bueno, esperientzia oso ona, eta jende oso pozik egon da egiten, eta bueno, egingo dugu gehiago, datorren urtean dirasmoa da gehiago egiten. Gu gure kontu, gero, erosketak egitera irtetzen gara batzutan. Museora, gero berbalagunen jaian kalejira. Thank you.
Umeak beti prest daude gauzak egiteko eta jo, egiten baditugu tailerrak eta ipuin kontalariak eta jo, gauzak haientzako nik uste dut haiek prest daudela. Ze jendeak ez du erabiltzen euskara eta jo, erabiltzen badugu umeekin, jo, orduan daukagu gakoan. Zabaldu begiak! Aizue, normaletik ikusi aldu zerbait. Ikusi duzue momentu txiki hortan zerbait lehiotik. Ez zerrez? Zuk ze ikusi duzu? Etxe bat! Oh, etxe bat, eta nolakoa zen etxe hori? Berbalagun talde batean sartu nintzen, eta bueno, orain berbalagun talde horretan jarraitzen dut eta laguna gara. Lehenengo kontaktua kuriosa izan zen, ez? Azken finean, bueno, ni 25 urte ditut, gaztea naiz, eta elkartu nintzen, ba, familiako amekin, arduradunekin, ba, holan, oso ardura handiak dituen jentearekin, eta hasiera baten ematen zuen nola bakoitza, ba, ez da, oso desberdina ginen, baino oso ondo ulertu dugu elkar, eta oso laguntasun handia bindugu. Berbalaguna da, nire lehioa ateratzeko. Txoria bezala, adibidez, nitxe etxeko Andrea naiz, eta, bueno, alaba badaukat, eta, bueno, egon nintzen etxean, etxeko lanak egiten, eta, bueno, gauzak arrunta egiten, ez? Eta berbalagun taldean sartu nintzenean, bueno, hori zen nire lehioa. Bai, nigatik eta omen gatik, osea, bai, eta egin behar da. Niri, ba, euskaldun zarra edo euskaldun osoa izanik, ere ematen dit askotan ba, aurrera jarraitzeko eta gogo handiagorekin aurrera egiteko eta proiektu honetan jarraitzeko ba, indar hori. Datorren urtean berriro. Jotake! Euskal Herri osoan zehar, tokian toki izen ezberdinak hartu izan baditu ere, oinarrian egitasmo bera dira berbalagun, mitzalagun, mintzakide izenekin ezagutzen ditugunak. Programa hauek zubia dira, ezagutzatik erabilerara dagoen arrakala iragaiteko lagungarri.